Primera. Txapeldun, arratsaldeon, irakak meritu ahi. Animatuta zatoz. Hombre, beti, ez? Goguarekin. Aia arratsaldea hemen zegokaze onda, Posten gara. gogukaz, ez? Posten gara. Bueno, hasi esan dugu review, Aitamari, formatu berria, berritzailea, nola deskribatuko zenuke review? Bai, review da gaurkotasun gaia kontatzeko bestera bat. Normalien, karo, albistegitan noten gari ez, bizpairu minutuko berriak ematen, eta hau da, zelan erdu beste publiko batzuei, horretarako grafismoak alatu ditugu, hor ikusten dituzue, zelan hitz egiten dugu normalien jendigaz, mugikorrarekin, WhatsAppak bidaliz, telefono audioekin, eta horrekin edo formula horrekin, kontatuko dugu, kasu honetan, Aitamarin zer gertatu zen, eta ikusi duzuena, albistegietan ez du zer ikusirik, ikusiko duzuena reviewun. Eta beste publikoa esaten duzunean zesan izu jende gaztea? Adibide? Ia, esan behar dugu, igual, 30 urteko jendie, 50 urteko edo gizao, askok ez dutela ikusten ez da gaur egungo albistegiak, ez irakurri egunkarize. Orduan, batez ere gaztiengan dago zuzenduta, baina egia da, geroz eta jende gizau. Gu ezelako gazteak ere bai. Baita. Seguro nizo erabiltzen zuie telefono edo zertarako, edo metrun zoazie, edo autobusien, eta hor zoazie. Eta, Asier, nondik okurritu zitzaizun zuri horrelako formatua, nondik etorri zitzaizun ideia? Behitzu, hau da, neure kabuz ja egiten nituela berriak, nire zare sozial pertsonaletan, joaten nintzenean zute batera, edo normalien zeo zer, ez kontaten nuen, story baten bidez, reel baten bidez, eta konturatu nintzen, jende askok esaten zidala, hori gertatu da bil, hori gertatu da, eta dinot, ez zuia ikusi albiztegiz, ez. Informatuta daude, bestera batera, edo Instagrameko story bategaz, ja hori balio zai askori, jakiteko, eta gero ja nazioarteko jendeak azbe bai izan duten berba, baina batez ere, fikzioko formula hau badago, fikzioan normala da ikustea serietan eta horrela, WhatsAppen kontue, beste, eta gauza zen, zergatik ez gaurkotasun gaietara eruen, eta beste publiko batengan bebai gerturatzie, horrek ez du esan nahi, desagertuko dela betiko albiztegiz ez, ezer. Hori ez da helburua. Ez da beste bidea zabaltzie, eta hor egotie. Baina gauza hauek ongi daude, da, gauza berriak berri da, roso bizio. Bai. Azkenean gero ikusiko zelan doan gauzi, baina batzu dine, TikTok, hor dantzan egiteko, ez, zik egin behar. TikTok batzuk erabiltzen dute dantza egiteko, baina beste askok. Beste zerbait izango. Asier, urtarrilaren 25ean estrenatu da plataforma guztietan review, aurre estrenaldia Bilbon izan zen, nola izan zen estrenaldi hori? Izan zen ikaragarria, ez genuen, karo, Kristo nekaitza zegoen, euriz eta leku egon zandan, 150 lagunentzat, eta azkenien 200 piko etorri ziren, bete izan dan, eta batez ere hori feedback hori ikaragarri ze, eta neu beti dino joe. Erdiz ziren gaztiek, eta horren kritikak entzuti eta oso berazgarri ze, zeitzik eurek esan dozti asko joe. Hau da behar duguna, edo nik ez dut ikusten telebistarik, ez dut ikusten albistegirik, eta zeitzik ez kontatu duzu gauza bat oso tragedia bat, eta gertatzen ari dena, eta dioko ez dugu ez da jakin bez, asistitzen dela hori, eta ikusi dugu, eta 10 minututan, azaldu dozu gai oso potolo bat bestera batera, eta gelditzu naiz gogoarekin bigarren atala ikusteko. Hori da ona. Bai. Urduri egongo zinen egun hartan. Urduri batez ere, karo, horatzien dauz egunek hilabeti ez, etxin neukin jot zerotik dana, gidoie, zuzendu, eta gero bai laguntzak errealizadore Pablo eta Mikelen laguntzagaz, eta produktora baten laguntzagaz, grafismoa, errealizadori eta euren laguntzagaz, baina talde oso txikia zen, orduan dinozu zer nolako erantzun eukiko dauen gero. Eta, klaro, inoiz ez da alakorik orduan bebai, mugitzeko eta komunikatzeko estrategia guztiz ezberdina izan behar da. Etxik, hor dauzkazu produktua ja edukize badauz YouTubeen eta zer. Hor dauzta listo. Ez, heldu behar da eta mugitu behar dira, ez da audientzien kontu hau da, bestera bat. Asier, lehen programa hau gauzatzeko 19 egun pasa dituzu Aitamari ontzian, pasaden udako esperientzia. Nolako izan zen, esperientzia hori?
oso gogorra. Azten banaien berbaitzen eta... Igual negarrez hasiko zara. Kontzen badote ezin jote inberba ondo, zitzik, klaro, hor nengoen grabatzen eta aldi berean batzutan, negarrez, ezke. Diez ja, 19 egun, hor itxosuen egin genuen familiz ez, eitik tripulazioko jendigaz izan ginen famili bat egin genuen, baina erreskatiek oso gogorrak izan ziren eta haure bebai esaten zan dagoen inoiz ez dugu euki alako esperientziarik, lau erreskate izan ziren eta bakotxa ez daukaz erikusirik bestikaz. Lehenenguen beti dinot izan ziren, lehenengo erreskatia izan zen bakarrik praktika baten antzekua, 11 lagun. Bigarrena izan zen jutie erreskate baterantz eta bapatien Libiako polizia hotian eta jendiaz izan dan errefusiatuak hasi ziren uretara botatzen, nahiago zutelako hil, bueltatu baino lehen euren herrialdetara orduen. Kriston zaratie neukondino dakot buruen help horrek eta izan dan egon nintzen, Beldurra pasa duzu? Hilabete batzuk lorikein barik. Eta beldurra asko pasa duzu? Ez, beldurra ez. Ez, beldurra ez. Ez, beldurra ez zen, nire burua zen kontatzie. Eta eltzi ez etxik, beti ikusten ditugu irudizek, eta dinozuz, beste erreskate bat, baina zer dago atxetik? Nortzuk dauzor, familizek umikaz dinozuz, zelan nigo diez, batera, eta hori, batzuk ezaten, ez dakit, hau jadan nire hirugarren, laugarren aldia, gonaiz kartzelan, gero, bueltatzen banaute berriro, Libiara berriro joango naiz kartzelara, eta berriro ordaindu ez dakiz zer gaztiek bortxatute, kriston kolpikaz, balan zaurizek, eta dinezuz, zer da hau? Baina, hau ari da gertatzen, eta gehienok ez dakigu, zer dagoen atxetik. Eta kasu hontan, politza izan da, zeitzik, lehenengo aldiz bebai lortu duguna da, jakitie, zelan amaitzu dizen historia hauek. Orduen, ikusten baditu zuen erreportaiak, review hauek, ikusiko duzu, batzuen kasuan non dauzen, ia bizitza berri bat hasi dauie Europako beste tokitan, eta hori bai da politze, hori aita maritik esaten desan dazku, jenezki inoiz ez dakigu zer gertatzen den pertsona hauekaz. Zu bakarrikak zeundenana, ez? Zu izan zara kamara errealizadorea, gidoilaria, dena zuk egin duzu, zuzendaria. Bakar-bakarrik, han bakar-bakarrik eta kontatzen, klaro, lehen esaten zan dazti, bakarrik errezkatetara gu ez, baina gero ikusitze egunero eta egunero nengoela kontatzen eta kriston erantzune izan zauela, dino, azkenien pentsaleike geu bebai gauzela hor barkuen. Eta azkenien nahi dugu jakin bizar zer gertatuko den, etzi zer gertatuko den. Eta eskerrak eman edo, nik uste bebai edo neuraitzek zer ikusten dira euki dauela, zitzik arrantzari da, eta dinot ez nahi elan Marie hor, etik pentsau, telefonu gaz denpora guztizen, haulan grabaten, kontatzen, gero programetan sartzen, albistegitan sartzen, sare sozialetan, azkenien kamaleoi batelez nengoen, sare sozial edo plataforma bakoitzan era batera kontatzen. Ni, atentzio ematen didana, hori, orkestra gizona edo izan behar duzu, esan diguzu, nola ibili zinen lanean, da esan diguzu zein den review egitearen arrazoia, publiko horrengana iristea, baina orain, ikusi zaitut, streamerrek erabiltzen duten estetika moduko horrekin, aulki batekin, ze erreportaje egin daude, baina orain horrei bizitza bat eman beharko zaio, eta hori nola egiten da, ezu balduzu aurrez eskarmenturik edo? Importanti da, klaro, neurek abuz zeite esan duten, zitzik, azkenien telebistan bakarri dako galbiztean hori bizpairu minutu, baina hau da ja, zabaldu, guzti zabaldu, eta egon ordu bete live bateitzen Instagrametik, TikToken, eta importantiena da jasotzi erantzun horiek. Jendie jakin behar dau, geu gauzela hor erantzuteko, eta albistegi bategaz ezin zuen berbarik ez ezer. Baina, kasu honetan bai. Kasu honetan bai, egia da. Orduen importanti eta estreinaldien gertatu zandan, nengoen neu izaskunegaz eta batien pentsa idatzin zan dauen errefusiatu batek eta zan zauen. Ni egon nintzen barko horretan, eta eskerrik asko laguntza. Bai, orain albiste ona izango litzateke, horiek alik eta gehien zabaltzea. Ikusiko dugu review pixka bat, hasier? Hauxe da, review. Goizeko zeiak dira eta ikusten duzue, une honetan ikusi dugu, aurkitu dugu lehenengo barkua. Ok, restez tranquil. On va vous repartir des gilets de sauvetage, ok?
Ibilbidea egin dugu. 11 lagun daude hemen. Oraingoaz Aita Marira. Danak lasai daude, zalekoarekin. Relax, we are coming! We are coming, relax! Relax, we are coming! We are coming! Yes! Llévalo, vamos. Llévalo. La otra mano, la otra mano. Gonzalo, Gonzalo. Hay uno más. Come on. Egia esateko, Irudiak, izugarria dira irudiak, Bai. Hartanokin nuen hitz nahi nintzen eta esaten nian, ze tonterikin guk kejatzen garen askotan, eta gero hau ikusita begira zer den. Eta gu tonteri batzukin kexatu iten ga, begira. Bai, ni ondino emozionatu ditzen. Eta normala da.